Ongi etorriak gure sexkulari saiora. Uda ondoren burutuko dugun saio honetan, bikote harremanen gaia landuko dugu. Bikote banaketen 28% sasoi honetan ematen baita. Alegia, udako oporren ostean, bikoteetan haustura handia egoten da. Gaia hau aitzakitzat hartuta, bikoteari buruz dauden idei faltsuak aztertuko ditugu, eta ondoren, Aitziber Estonba sexologarekin, bikoteari buruzko hausnarketa burutuko dugu. Ekin diezaiogun ba saioari. Pertsonak ez gara osoak, laranja erdiak baizik. Soilik gure beste erdia printze urdina aurkitzen dugunean, zoriontsu izango gara. Gezurra. Pertsona osoak gara, ez laranja erdiak, naiz eta jende askok bikotean bizitzea erabakitzen duen. Ez da berari falta zaiona kubritzeko asmoz. Baizik eta bi pertsona osoek eman dezaketena konpartitu nahi dutelako. Bikoteak irauten duen bitartean maitemindurik gaude. Gezurra. Maitemintzea bikote harremanen hasieran ematen den fasea da. Garai intentsioa da, non etengabe beste pertsonarekin egoteko egarri gara. Fusionatzeko sasoia baita. Dena oso idealizatuta izaten dugu, baina garai hau gainditzen da, eta beste harreman lasaiago batera iritsi ohi gara, maitasunera alegia. Bikote batek elkar maite badu, ez du hitz egin beharrik, besteak zer nahi edo sentitzen duen asmatuko du. Era berean, maitasuna egonez gero, gatazkarik ez da sortuko. Gezurra. Maitasuna egon arren, bikoteak ezin du jakin besteak pentsatu edo sentitzen duena. Hori da bikotean landu beharreko komunikazioaren bidez lortzen den emaitza. Modu honetan eta komunikatzen hasten garenean, ezinbestekoa da batzuetan desadostasunak sortzea eta gatazkak bizitzea. Garrantzitsuena ez da hauek egotea ala ez, baizik eta elkarrekin gatazkak bideratzen ikastea. Bikotean bizitzen badakigu ez da ezerrik hasi behar, bikotea ez dago zaindu beharrik. Gezurra. Bikotea landare bat bezala da, hau bezala zaindu beharra dago. Gauza handirik ez du eskatzen, baina egunero ureztatu, behar bada toki zaldatu, hitz goxoak esan, horrela soilik lortuko dugu loratzea eta osasuntsu egotea. Bestela, itzali eta hil egingo zaigu. Hemezortzigarren mendera arte, bikotea zen estruktura bat, oinarri bat, nun elkartzen zian umeak ekartzeko, umeak izateko eta famili bat osatzeko. Hori zen bikotearen helburu bakarra. Hemezortzigarren mendean aldaketa badago hor eta sartzen da maitasun erromantikoa hor. Bere gauza honekin eta bere kalteekin. Orduan, hor ezagutuko genuke gehiago orain ezagutzen dugun bikote eredua, maitasun erromantikoak ikusten du laranja erdiaren mitoa ere, hori sartzen da, kontzeptu horretan. Nolabait pertsonak ez gaudela osoak, ez baldin bada beste pertsona batekin elkartuta gaudenean, Zer esan nahi du, pertsona oso bat elkartzen egiten badugu, osatzen badugu bion artean, ez duzula ez hitz egin behar, zeberak, pertsona hori nola zure zati bat den, badaki zer behar dezun une oro, ez da diskutitzen, ze, klaro, nola, osatzen dugun zea hori, bikote hori bat garela, ez dela behar komunikazioa, beste pertsona da, nolabait zure zoriontasunaren arduraduna, ez zu baizik eta elkartze horrek egiten du zoriontsu izatea eta listo, horrekin bakarrik nahikoa dugu, pertsona bezala ez dugu ezer gehiago behar, Noski, zure zati bat baldin bada, betirako izango da, eta hor hasten dira sortzen, idei faltsu asko, kaltetzen dutena nolabait bikotea eta bikotean dauden pertsona horiek ez direla autonomoak eta bakarrik daude, baina elkartu nahi dute gustorago egoteko edo konpartitzeko. Egia da, pelikulek, zineak, kantek, batez ere baladak eta kanta erromantiko asko dago,
nolabait planteatzen digutela maitasun erromantiko horren oinarria ematen digutena, ez? Eta bai, egia da, garai batean, hasieran, harremanaren hasieran, maite-mintze prozesu hori dagoenean, hor, kanta horietan azaltzen diren sentimenduak sentitzen ditugula, eta hor daudela, eta fusio beharra handia dago, eta horregatik agian, laranjarenaz. Baina maite-mintze fase hori momentu batean gelditzen da, eta pasatzen da maitasunera. Maitasuna da beste binkulo bat, guztiz ezberdina, lasaiagoa, nun ja ari gara ikusten pikotea edo pertsona, dan bezala, badugu fusio beharra baino ez horrelakoa, maite-mintze garaian txinpartak jotzen dute, dana oso intensoa da, baina, bada un momentu bat, hori pasatzen denean ez dela dena hain intensoa, orduan konfundituta gaude, nahastuta gaude horrekin eta horrek kalte asko egiten du bikotean, ez? Azkenean, fase batetik bestera pasatzen dugunean, uste dugu, ja ez dala berdina, ja ez nagola maite minuta, ja ez dagola ongi, ez? Orduan, nolabait horreri eman bertzaio buelta, ez? Orain guri dagokigu, ez? Nik uste oraingo gazteak harremanetan sartzen garenean galduta gaude, ez? Nolabait gure gurasoen ereduak ez digu balio, emakumea ere asko aldatu da, eta horrek nik uste berdintasuna aldetik ez eragin duela bikotean ere aldaketak egotea eta gauza mugitu behar izatea, emakumea ez da lehentzena eta bere demandak, bere beharrak eskatzen ditu eta hor dago presente, leheno emakumea ez zegoen presente eta ez zuna jola, orduan badaude aldaketa asko, maitasun ikusi dugu ez dela betirako eta banaketa ugari daude, leheno ez zeudenak, ez ona ez txarra, baino badaude orduan. Eta esango nuke, gainera lehendabiziko eta garrantzitsuena dela, ez dagoela eredu bakarra, baizik eta eredu mota asko daudela, ez? Norberak bilatu behar duela berea. Beste gauza batek kalte egin dezakena da esatea, eredu hau da, eta ni ez banaiz egokitzen, eta hor ikusi dezakegu orain, gero ez da jende gehiago, agian bikotean dago, baino ez dago konbibentzian, pertsona horrekin, ez? Badirudi bikotea, konbibentzia, umeak, badu ibilbide badaola eta ez? Bakoitzak bilatu behar du. Pertsona horrekin elkartzen denean, ze eredua nahi duen, hitz egin behar du pertsona horrekin biak ados egoteko, eta 1000 eredu daude, ez? Horien artean aipatuko nuke zainketen mundua, hor bikotean zaintza oso garrantzitsua da, eta hor zaintzan nik uste oreka bat egon behar duela eman eta jasoren artean, hori da bikotea, eman eta jaso, inoiz hori da beste mito bat, inoiz ez dugu 150 emango, berak 150 eta besteak 150 eta gutxiago epe luzean dauden bikoteetan, inoiz ez gaude berdin, badaude boladak, badaude ez, baina askotan zentratzen dira gehiago ze ematen ari dit bestea nik eman alizateko, eta nik esango nuke garrantzitsua dela ematea, eman, eta gozatzea emanez, oreka badagola ikusita, eta besteak ere ematen duenean badaudela modu asko emateko, eta ez bakarrik nik uste dudana, badaude detaile asko agian nik ez ditudala errekonozitzen zainketa bezala, baina bestea zaintzen ari gaituela nahita, orduan pixka bat hor erne egon eta ulertu bestearen formak, bestearen zaintza formak ezberdinak izan daitezkela eta errekonozitu, Gero badago beste ideia bat asko kaltetzen dituna bikoteak eta hor buelta eman beharko genukela, Bestea da bestea, ez da nik daukadan bere irudia, nik agian idealizatuta daukat eta espero dut bera modu batean izatea, Eta bera ez da nik nahi dudan moduan izango, bera izango da bera, Eta benetan bere bestearen onarpenan,
etortzen da lasaitasuna, zoriontasuna, eta baino bestearen onarpena ez ni nahi dudana bestea izatean. Egitea ni pertsona hori ni nahi dudan bezala, eta ez bada horretara hurbiltzen, ja ez dut maite, ez maitatzea pertsona den bezala, ez? Eta hor asko irabazten dugu, ze besteak ere ni onartuko nau ni naizen bezala, ez? Orduan, ni ere nire autoestima indartuko dut, ze naizen bezala onartzen naute eta maite naute. Beste gauza garrantzitsua edo komunikazio emozionala izango zen. Horretan ez gara batere trebeak. Ez gaude ohitutak nahi duguna eskatzera. Naiz eta pentsatu agian eskatzen ari naizen hori ez didatela emango, eskatu egin behar da, ez? Eta ez gaude ohituta. Beldurra dugu eskatzeari, beldurra diogu besteari, gure gustuak azaltzeari, hori ez, aurrekoan aipatzen nuena, ez? Agian ez nau maiteko hau eskatzen badut, hau esaten badut, horrela funtzionatzen badut. Eta hor, komunikazio emozionala ez badago bikotean, asko galtzen da, ez? Azkenean, hutsuneak sortzen dira. Hutsune emozionalak ezin direla kubritu, eta hor, haustura baterako pausutxoa jartzen nahi geha. Orduan, komunikazio emozionala esan nahi du batzutan eskatuko dudala eta agian ez diatela emango, ez? Eta hor, frustrazioak ere bizitzen jakin behar da, baino hor, konfidantza eduki, ez? Eta askotan konektatu baita ere ni nahi dudanarekin, ze askotan ere ez dugu konektatzen horrekin, besteari eskatu ahal izateko. Eta ez du zertan jakin behar nik ze behar dudan, baizik eta argia izan behar dut eta beti besteari eskatu, galdetu eta probatu, ez? Gero erantzuna zein izango den, kontutan izan gabe, ez? Edo saiatzen kontutan ez izaten, ez? Gogoratu Zarazko sexualkularitza egoitza berrian, Zuberoa kalea 22 atzealdean, erabateko konfidentzialtasunez, zure kontsulta, bakarka edo bikoteka, aurrez aurre egin dezakezula, telefonoz edo online.